Joseba Irazabalek 15 edizio egin ditu korrikan furgoneta arduradun lanetan. Gurpil gaineko 3 hamarkada horiek gau luzeak, emozio biziak eta lekukoaz haratago lasterketa bizirik mantentzeko kezka utzi dizkiote. Ze korrikatan etorri zinen lehenengo aldez? 10. Lehenengo korrika gorrotzen du, korrika asko egiten atzera eta aurrera. Dana iruditzen zitzaigun oso komplikatua, oso bizi genuen dana, ez dakit. Oso diferente gogoratzen dut, diferente zelako dana, baina aparte gu ere berriak ginelako gehienak taldean, eta dana iruditzen zitzaigun oso ondia. Orduan, gogoratzen dut oso bizi, oso nekagarri, eta oso polit. Orduan bada, bizitzeko modu bat oso bizia, oso polita, oso ez dakit indarrak ematen dituena, energia handia ematen duena, eta gainera dana, hori berez dana da, euskararen aldeko ekimen, nik ez dut, olakorik ez dagoela, eta hori ebe bada guretzat eta mundu guztientzat. Gauza bila dira. Dana berez, eta gero guretzat dana, ez dakit, sentimentu moduan edo bizitza moduan. Igual, azkeneko bat edo gogoratzagatik edo duela 2 urteko edurtea, gau horretan pasatu genuena duela 4 urteko, duela 2 korrika. Ez geneki seguro pasatu izango ginen, ala ez? Ibiltzen ginen denbora guztian eskatzen jendeari ekartzeko edurrak entzeko makinak, etortzen ziren oso posik gainera danak makinekin, eta ez dakit, izan zen, ikusita zelan furgonetak ezin zuenean aurrerakin jendea etortzen zen bultzatzen zuen eta ikotzen genuen daun artean furgoneta gora, ez dakit, izan zen oso gau magikoa. Bultza, bultza! Venga, onda foto jendea! Zubi talde daudela, talde bakoitzean daude 10 lagun eta gero dago 11 telebistako lagun bat ere gurekin. Eta antolatzen gara apur bat, elkartzen gara goizetan edo furgoneta datorrenean, hasten gara ipintzen 2 pertsona aurrean 2 atzean egoteko gidatzen eta laguntzen, eta gainerakoak batzuk badituzte lan zehatzak, sare kudeaketa edo arraziak egitea, edo musika ekiponekin ibiltzea, eta gainerakoak ibiltzen gara egiten, edo gidatu, edo lagundu pankartekin, edo, bueno. Aurten 31 urteren ondoren bere ibilbidea amaitzeko erabakia hartu du. Orain ez dakit konturatzen esan azkeneko dela, Batxotan bat dizkide bueltak eta aztenez bentzen zer egingo dan gero. Plan horrekin, baina ez du pentsatu nahi azkeneko dela. Nire pentsatu korrikan nagoela, bizi nahi du korrika eta aprobetxatu. Eta gozatu. Bai, gozatu hori da.